Tegi Nazionalak eta Guardia Zibilak gaurko egunez itxi zuten agerkaria 2003an Euskarak eta Euskaldunek zuten egunkari bakarra. Itxiera, atxiloketa, tortura, gezur, malko mobilizazio, elkartasun, erantzun eta egunkari berri baten sorrera eta amaiera egunak izan ziren. Egunkaria aurrera leloak bildu zituen egun, aste eta hilabete horietan bizitakoak. 2003ko otsailaren 20an ostegunez goizaldean abiatu zuten egunkariaren kontrako polizia operazioa buru estalirik, Andoaingo, Bilboko, Donostiako, Gasteizko eta Iruñeko egoitzetan sartu ziren Guardia Zibilak besteak beste. Aldi berean egunkarian eta ura sortu zuen enpresan ardura postuak izan zituzten 10 pertsonen etxeetan indarrez sartu eta terrorismoaren kontrako legea baliatuta atxilotu zituzten Juan del Olmo Auzitegi Nazionaleko epaiaren aginduz. Eguerdion guztioi, 12ak pasata direla iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Egunkaria etarekin lotu eta itxiera hura behin betikoa izan zen kazetarentzat. Itxia, baina ez isildua lerroburuarekin. Egunkariako kazetariek egunero egunkaria argitaratu zuten biharamunean 70.000 alerekin eta hala jarraitu zuten hilabete batzuk geroago. 2003ko ekainaren 21ean berria lehen aldiz argitaratu zen arte. Egunero behar genuen liburuan bildu ditu Imanol Murua Uriak 4 hilabeteko katebegi horren ingurukoak eta gerosiago egingo dugu solasaldiaren partean berarekin konexioa gehiago jakiteko. Atxilotuentzat ere zigorra ezarria zegoen duela 20 urteko otsailaren 20an Guardia Zibilaren esku geratu ziren unean inkomunikazio aldian torturatu egin zituzten. Une horretan Jose Maria Aznar PPkoa zen Espainiako presidente eta Euskal Gizarteak gogor gaitzetsi zuen operazioa. Bi egunera inoiz ez bezala bete zituen Donostiako kaleak manifestazio erraldoi batek. Otsailako 20 ura oso hotza izan zen. Oso hotza izan zen guretzat. Inma, Luis, Pello, Fermin, Xavier, beste Xavier, Txema, Juan Mari, Martxelo. Amez gaiztoa izan zen orduan, erio eta minbiziak gero. Esta es una operación en defensa y en protección de los derechos y de las libertades de los vascos, de su cultura, de su pensamiento y de la expresión de su lengua en libertad. Eta errespetu falta izan da, Euskal Herrekiko, Euskal Kulturarekiko, Euskal Herrekiko, Euskaldunok, legegunarekiko, gure borondatearekiko, eten gabekoa izan da. Niretzat izan ziren infernua. Nik ezagutu dudan infernurik txarrena. Egunkari aurrera! Euskal Herriko hiri eta herri askotara hedatuta dago, kantu jira eta hainbat lagun elkartzen dira hilean behin euskaraz kantatzeko ohitura Ipar Euskal Herrian oratu zen eta gero sortu zen kantu jira Donostian 2003ko otsailean asmo zehatz bat izan zuen Euskaldunon egunkaria kazetaren itxiera salatzea. Izan ere, berehala hasi ziren elkartasun eta babes keinuak eta horietako bat izan zen kantu jira antolatzearena. 20 urte bete dira ordutik eta urte hurrenak gogoratzeko kantu jira egin zuten atzo Donostian ikusi. Saiatu ziren gu txikitzen, saiatu ziren Euskal Herria eta euskaraz egunkari gabe uzten, saiatu ziren gure gainean akusazio larriak, inzituzten, saiatu ezin zituzten oso larria botatzen. Saiatu ziren gure kazetariak, gure lankideak etxera joan zitezen negarritera zauriak miazkazera, baina gure lankidek zuten hori zire etxera joan. Parkean bertan gelditu ziren. Era askotako babesa jaso unuz, kolektibo, sektore, norbanako, antolatuta, antolagabekok, eta guretzat, netzako oso pozgarria da jendeari izatea, Tolosanera atatzen dira kantu jirako, eta kantu jirako izatea. Baina kantu jira sortu zela Euskaldunon egunkariaren ondoren, eta ondorioz Euskaltzale talde batek erakizun guazen alde zerra kantatzea, eta askotan kontatu eta
Badaurreatu bezala geroxeago solasaldiaren atalean helduko diogu berriz Euskaldunon egunkariaren itxirari. Artean baina bada beste berririk. Martxoak 3 elkarteak sare sozialetan salatu du biktimen oroimenezkoaren estatutuen gainean Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko Udalak ondutako proposamenak sakonki aldatzen duela elkarteak eta Gogora Institutuak 2021ean adostutako hitzarmena. Martxoak 3 elkarteak salatu du erakundeek oroimenezko hitzarmena aldatu dutela. Otsailaren 16an batzar deitua zuen elkarteak, eta aurreikuspenen arabera urtarrilaren 26an alde guztiek adostutako estatutuen inguruko proposamena onartzea espero zuen. Hala ere, bilera baino 4 ordu lehenago eta abizurik jaso gabe, Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko Udalak berridatzitako beste dokumentu bat jaso zuen. Elkarteak kritikatu duenez 2021eko azaroan elkarte memorialistek eta Gogora Institutuak adostutako hitzarmena aldatu dute. Beraz, martxoak 3 elkartea haserre azaldu da eta bere sare sozialetan aldaketa horren berri eman du. Salatzen duenez, helburuen artean ez da biktimen oroimenezko zentroaren sorrera agertzen. Eta horren ordez, dokumentuak dioenez, xedea izango da 1976ko martxoaren 3ko gertakariek inguruko memoria zikerketa, dokumentazioa eta inventarioa egitea. Horrekin batera, elkarteak iragarri du bere gain utzi nahi dituztela memorialean erabiliko diren dokumentu eta material guztiaren inventarioa, sailkapena eta digitalizazioa. Eta horien erabilera martxoak 3 elkartearen eta fundazioaren patronatuaren artean adostea nahi dutela. Azkenik hitzarmenak 2 urtez luzatzeko aukera jasotzen du, baina elkarteak salatu du erakundeek aurrekontuaren menpe utzi nahi dutela luzapen hori. Bestetik, jauzi ekosoziala dinamikak haien lusua gure faktura lelopean hasi du energia eta klima krisia osotasunean jorratuko dituen kanpaina asteburu honetan. Euskal Herriko hainbat lekutan mobilizatu dira, tartean ean elkarretaratzean batu dira, trantsizio ekosoziala aldarrikatzeko. Ekonomiarekin lotuta, bankuek eta enpresa elektrikoek azken eguna dute gaur Espainiako gobernuaren zergaren lehen zatia ordaintzeko. Hala ere, bankuek zein enpresek ordainduko duten zenbatekoa itzultzea bilatuko dute. Horretarako, administrazioarekiko auzi errekurtsoak jarri dituzte. Gaiari heltzeko Aiara Deurreta kazetaria dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Aiara. Kaixo, bai. Tira, konta iguzu ez, zertan den aipatu auzia? Bai, zuk aipatu duzu, gaur amaitzen da Madrilgo gobernuak bankuei eta enpresa elektrikoei ezarritako ezohiko zerga ordaintzeko epea. Eta gehienek naiz zerga berriarekin ados ez egon, gaur ordainduko dute eta behin ordainduta gainera auzitegira eramango dute erabakia. Gaur ordainduko dute zergaren 50% eta irailean gainontzeko 50% likidatuko dute. Zerga arautzen duen legeak aurre ikusten du 2019an interes marginaren eta komisio garbien artean 800 milioi euro baino gehiago lortu duten entitateek 2 kupoetan 4,8% ordaindu beharko dutela 2022 eta 2023 artean. Eta baldintza horiek betetzen dituzten bankuak, besteak beste, Kutxabank, Sabadell, BBVA eta Unicaja dira. Eta kanpoan gelditzen dira berriz banku txiki batzuk eta baita atzerriko banku batzuk ere.
Gainera, aipatu duzu Aiara ez, gaur amaitzen da EPEA, baina Espainiako Energia enpresen elkarteak eta bankuetako bi patronalek Auzitegi Nazionalera jo dute ezohiko irabazien gaineko zergaren kontrako helegitea aurkezteko zer gehiago dakigu. Bai, zuk aipatu duzu horrela da, AEB eta ZK bankuetako bi patronalek errekurtso bana jarri dute Auzitegi Nazionalean eta Espainiako Energia Enpresen Federazioak, hau da Iberdrola, Endesa eta EDP ere Auzitegi Nazionalera jo dute. Espainiako gobernuak bildutako dirutik Jaurlaritzak espero du 400 milioi euro lortzea. Eta banku eta energia enpresezari garela Bilbon Kutxabankeko langileek bizi duten egoeraren berri eman dute gaurkoan sindikatuek, horrez gain egoera salatzeko mobilizazioak iragarri dituzte ere, ezta? Bai, horrela da, ELA, Comisiones Obreras, LAB, Pizkanaka, ALE eta Asproban sindikatuek grebara deitu dituzte Kutxabankeko langileak otsailaren 24rako. Beharginek bizi duten egoera larria ohartarazi dute. Izan ere, salatu dutenez, gero eta langile gutxiago daude. Presio komertziala nabarmen handitu da eta talentu handiko langile askok alde egiten dute lan baldintzak okertu direlako. Eta horren adierazle ere datuak eman dituzte, adibidez, 2014 eta 2022 urte bitartean, ia 300 bulego itxi dituztela, eta ia 1200 pertsona baino gutxiagok lan egiten dutela Kutxabanken. Gainera, adibidez, Bilboko Santutxuko auzoan, 50.000 pertsona non bizi dira bertan, eta 2011an 10 bulego zeuden, eta gaur egun aldiz 3 bakarrik gelditzen dira. Horregatik guztiagatik, grebara deitu dute aipatu bezala otsailaren 24rako. Ez dela arazoa orain saldu behar ditugula lehen saltzen egituen produktuak, baizik eta orain 10 urte, 20 urte, gure plantillan 1.500 edo 2.000 pertsona gehiago zeuden bezeroi arreta eta zerbitzua emoteko, eta behar saldu beharreko produktuak saltzeko edo komerzializatzeko, eta gaur egun egoera asko ezberdina da. Lehen bulego baten 10 pertsona egin behar zuten lana, orain 5 pertsonek egin behar dute lana. Horretaz ari gara presio komertzialaz. Ez dugu esan nahi, orain zantzen dugula beste produktu mota batzuk, edo ezberdinak, edo ez gaudela kapazitatuak, ez gaudela gaitasuna produktu horiek saltzeko. Eta gaitzatuta Aiara Bilbon zaudela aprobetxatuta bihar amaituko dira bertan aratusteak sardina erreketarekin, ez? Nola igaro dira orain arte inauteriak? Bai, eguraldia lagun gainera Bilboko kaleak asteburuan zehar lehertzear egon dira barkatu, eta 4 urte eta gero azkenean Bilboko aratusteak ospatu dira, baina oraindik bihar arte luzatuko dira Bilboko inauteriak. Eta nola bukatuko dira? Sardinaren ikuskizun klasikoarekin. Baina nola hasi ziren Bilboko inauteriak? Zarambolaz eta farolinen pertsona haien epaiketa klasikoarekin. Gainera aurten protagonistak izan dira aktoreak, zehazki Lander Ataolak zarambolaz pertsonai arroputza pertsonifikatu du, eta Ilenia Baglietok berriz farolin pertsonai ondo bizia. Ilenia Baglieto eta Lander Ataola, Urazpiko Bilboko legediaren agindupean atxilotuta zaudete farolin eta zarambolaz izatearen delituagatik. Honekin hemen utzi behar du konexioa. Aiara, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei.
Eta inauteriak aipatu ditugula, bada besterik, Zaldunita eguna ospatu dute igande honetan Tolosan. Inauterietako egun handia da, eta Tolosarrako goizean goiz atera ziren kalera pijama eta albornoza jantzita. Konpartsak eta karrozak izan ziren nagusi ikusi. Bestaetik nazioartera begira hainbatean, Gonzalezen espetxealdiak luzatzeko aitzakiarik ez dagoela salatu dute. Haren egoera salatzeko jardunaldia egin dute hain zuzen ere Euskal Herriko Unibertsitatean. Behin eta berriro eskatu diote frogaren bat aurkezteko Poloniari. Islarien ustez, informaziorako eskubidea mehatxupean dago Europan. Pablo González kazetariak urtebete darama Polonian espetxeaturik, Errusiaren aldeko espioitzalanak egiteaz akusatuta. Otsailaren 28an izango da atxilotu zuteneko urte hurrena. Hori dela eta jardunaldiak antolatu dituzte Euskal Kazetarien Elkarteak, Kazetarien Euskal Elkargoak eta publiko agerkariak Euskal Herriko Unibertsitateko Kazetaritza eta Politika eta Administrazio Zientzietako sailarekin batera. Gonzalezen senitartekoek, lankideek, lagunek eta adituek parte hartu dute ekitaldian eta bi ideia nabarmendu dituzte. Poloniak oraindik ez du froga bakar bat ere aurkeztu Gonzalezen espetxealdia justifikatzeko, etaren auzi giza eskubideen urraketa larria izateaz gain, mehatxua ere bada adierazpen askatasunerako eta informazio eskubiderako. Ordea, kirolei heltzeko asteburuan jasotakoei begira kameraren beste aldean dugu Ane Urkirik kazetaria. Kaixo, Ane? Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira, asteko eta asteburura begira esan bezala, atletismoa mintzagai hartuta pista estaliko Espainiako txapelketan batez ere emakumezkoetan euskal korrikalariak protagonistak izan dira. Kontaiuzu nola igaro den lehiaketa? Bai, hori da, duela bi aste lehiatu zen 23 urte zazpiko atletismoko pista estaliko lehiaketa Espainia mailan eta asteburu honetan maila absolutuan eduki ditugu euskal atletak eta guztira euskaldunek 7 domina ekarri dituzte eta horietatik 5 emakumezkoek lortu duen nabarmentzekoa pertika jauzian bi arrasatearrek dominatzen segitzen duela disiplina hori. Maialen Aizpek irabazi zuen urria eta Malen Ruiz de Azuak iaz bezala zilarrezko domina eskuratu zuen. Aipatzeko hori pertika jauzian euskaldunak nagusi eta gaina ondo aritsu ziala eta hor dakagula hemen geurian pertika jauzian bi espezialista handi. Gainontzian, Teresa Errandonea ere nabarmentzeko, iaz gogoratu daigun 10 hilabetez ezin lehiatuta egon dela lesio soleguan eukizoan lesio baten ondorioz eta itzuli da bere lehiaketa handian eta zilarrezko dominakin itzuli da. Egisa da, agian urriagatik ere espero zitekela ez urri irabaztia, baina aipatu bezala 10 hilabete lehiatu gabe Donostian nabarmentzeko eskuratutako zilarra. Horiek izan zian atzo lehiatu zian modalitateak eta larunbatean lehiatu zian luzera jauzian eta hor beste bi domina Tesi Egozelek zilarrezko domina irabazi zoan. Lehen aipatu dut ez, 23 urte zazpiko txapelketa jokatu zela duela 2 aste eta hor urria irabazi zoan Gasteiztarrak eta maila absolutuan zilarrakin egin zen eta kasu honetan podiuma osatu zoan Irati Michelena
Irati Mitxeldena donostiarrak, izan bezala lehen hiruretan bi euskaldun nabarmendu zian. Atletismoan oain pista ezaliko denboraldixa da, eta ja euskaldunak hasi dia maila handixan. Hau izaten da pista ezali, izaten da gero aire libreako prestakuntza moduan, eta ikusi da maila handixean da bizela. Ordea, Ane, Usabal, kiroldegira leku aldatu da larunbat honetan bera inauterien ospakizunean tarte bat egin asmoz. Tolosako eskubaloi talderen 50. urturnaren aitzakipean jaso du Usabal kiroldegia orezko mailako lehia hau, zeinean aixe nagusitu den talde donostiarra ez, zerra nabarmentzeko partida honetatik? Bai, nabarmentzeko agian Tolosako eskubaloi taldean 50. urte hurrena, ez, tramite gutxe izan zen partida hau, ligako jardunaldia zen, baina azkenean liderra eta azken zelkatuaren artean dozen aldiak nabarmenak izan zian, naiz eta hasierako minututan Errioxako taldia oso ondo aritu zen batez ere Rodriguez atezainak eutxizo alako atia, aipatzekoa 8 minutuan 2 gol sartu zoala berak zoiek, baina gero behin hasi zanean gola sartzen Laure Hernandez, Marian Kasten, Ester Arrojeriaren bitartez, behin berdin duta, behin 2 goleko aldi hartuta, alde hori handitzen juntzan. Atxeden aldean 13 markagailuakin amaitu zen, eta bukaeran alde horiek bikoiztu intzian, ez, 13-16 nagusitu zen, eta esan bezala, nik uste giro ona nabaritu zela Usabal kiroldegian, inauteri betian ospatu zen 50. urte hurren hori, maila handiko partida ikusten da, Gipuzkoan bera nagusitasuna agerikoa dela Gipuzkoako talde honetan, lider da, egisa da lidertza hau ez dela beste urtetan bezalakoa, gero playoffak eta ere jokatuko dialako, baina esto koloreik lehen zelkatua eta azken zelkatuaren artean. Hori da, eta konexioarekin bukatzeko berriz, Saskibaloia Izpide setasunen derbia jokatute Kutxabank Araskik eta IDK Euskotrenek, azken honek lortu du garaipena eta horretan erabakigarria izan da IDK Euskotrenek azken laurdenean erakutsitako sendotasuna, ezta? Bai, eta gainea, hiruko jaurtiketetan kasik espezialista bihurtu da bai bintzat derbisetan, duela 2 aste Malosten ere hiruko jaurtiketen bitxartez nagusitu zen IDK, gaina alde nabarmenez, atzokuan geixo kostauzakon Mendizorrotzan irabaztia, egisa da Maria Espainia ere ezaguala, baina beste jokalari batzuk nabarmendu zian hiruko jaurtiketekin, Araskiko hain dio playoffetan segitzen dugu, eta IDK betik gora dator, ja garaipen bakar batea do playoffetan sartzetik, eta agian esan lehike IDKaren bertsio honena berandu xamar, edo espero baino berandu xago dagoela iristen, baina playoffetan sartu ezkeo, gerra emateko talde badala erakutsi dugu, eta aipatzeko ere Lointe Gernikak estudiantezen aurka jokatu zoala Malosten, eta sentsazioa berreskuratu zoan, ze bi porrotetik zatorren aipatutako derbixe etxian galtziaz gain, eta nik uste dut garaipen honek ere morala emango dizuela Gernikarrei, ze 11 garaipen dake, Araskik bezein beste, eta IDK 10ekin hor ikusten da playoffetatik geratzeko aldiak ere oso txikisak diala. Honekin ondo da, hementxe utzi behar dugu konexioa, esker mila eta hurrengora arte. Zuei, plazer bat. Eta bukatzeko kultura arloarekin lotuta, Xabier Amurizak jasoko du 3. Montzon Ganuza saria. Amurizak bertsolaritzari eta oroar euskal kulturari egindako ekarpenak nabarmendu dituzten, Olaso Dorrea Fundazioak eta Bergarako Udalak Udane Arbeok kontatuko digu sakonago. Aurtengo Montzon Ganuza euskal utopiko saria Xabier Amurizak jasoko duela jakinarazi dute Bergarako Udalak eta Olaso Dorrea Fundazioak. Amuriz hautatzerako orduan aintzat hartu dute Euskal Herriari, euskal kulturari eta euskarari bizi osoko ekarpen oparoa egin diola. Esaterako 1980ko hamarkadan berritasun handia ekarri zion bertsogintzari, eta seguru aski ezinezkoa da egungo bertsolaritza moderno ulertzea bere ekarpena kontuan izan gabe. Neurri eta doinuetan ere berrikuntza handiak ekarri zituen. Nabarmentzekoa da bestalde bertso eskoletan eragindako iraultza.
Helduentzako bertso eskoletako lehen ikasmateriala prestatu zuen. Bere kultur jarioa amaiezina da. Itzulpegintza arloan klasikoak itzultzez gain hainbat eleberri, narrazio, olerki liburu eta saiakera idatzi ditu. Eta bereak dira euskal kantugintzako hainbat abesti eta kopla ezagun. Hala nola Euskal Herrian euskaraz, mendian gora aritza edo furra-furra. Politika arloan ere urte luzez azaldu zuen herriarekiko konpromisoa, eta Zornotzako udalen zinegotzi, Bizkaiko batzar orokorretako batzarkide eta Gasteizko legebiltzarreko legebiltzarkide izan zen herri batasunaren izenean 80. hamarkadan. Testuinguru horretan 3 espetxaldi bizi behar izan ditu. Bada Murizaren ibilbideak Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren balorekin bat egiten duela ikusita, hala nola herri honekiko maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa, martxoaren 16an Bergarako seminarizioa aretoan jasoko du saria Xabier Murizak. Eta honekin iragan astean Gaizka Zabartez Zaldibar argitu plataformako kidari eginiko elkarrezketarekin utziko zaituztegu Luiziaren urteurrena izpide ala laster ordu batean gara bueltan sorasaliari ekiteko ez zaitezte urruti joan. Eguraldia lagunduta Tolosako inauteriek ekin diote eta txupinazaren ostean jendetza batu da plaza zaharrean 6 egun luzez. Hemen jai handia izango da, txaranga, musika, Euskal Herri osotik gerturatuko da jendea eta paregaba izan da hemen giroa. Oso gustu. Bai, oso pozik zeatik inauteriek azkenen oso ondo ospatzea Tolosan. Urteko ospakizunik garrantzitsuna dira, azkenen Tolosarra izan di, gure genetan datorren zozea, orduan oso guztua eta gogokin bizitzaitegu. Inauteriak hasi ditugu emozioz beteta, esnatu da Tolosa gaur kolorez, balkoi guztiak koloro diferentez jantzita, eguerdiko 12etarako plaza gainezka zegoen, txupina bota dute, Kabialaiko lagunak etorri dira eta egin dute bere parodia, jendea barrezka dago, eta hemendik aurrea zezenketak, txaranga kalean, txarangan iloera, txaranga jetxiera, igandean astelenitan da aste hartitan mozorrotzen da Tolosan, eta ez aurretik, jakin dezazuen kanpotik zatoztenak, karroza, konparsa, kastialdeko taldeak, festa bere estanda guztian, ez? Umorea eta irudumiena izango da nagusi Tolosan egun hauetan. Eta aurten zeintzuk izango dira nabarmenduko diren mozorroak? Gu miércolesetaz. Miércoles. Ni indiataz bezala. Ni sofriñataz eta ni lamia eta miércolesetaz. Amabiterdiak pasata direla iritsi da eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gurean Gaizka Zabartez Zaldibar argitu plataformako kidea dugu, ondo etorri Gaizka. Eskerrik asko. Tira, otsailaren 6an 3 urte bete ziren, 3. urte muga izan zen Zaldibarko Luizia gertatu zenetik, ekitaldia egin zenuten, horixe gogoratu eta bereziki langilei omenaldia ere egiteko, nola igaro zen egun hori? Aldarrikapen egun bat izan zen, eta, esan duzun bezala, langileak eta, gogoratzeko hondamendia bere osotasunean. Horre larriena 2 langileen heriotza izan zen, are gehiago, batekan segitzen du lurperatuta, eta
bertako Eitzagako auzokoen bizilagunen ahotsa entzuteko eguna ere izan zen. Ahantsturan ez usteko kontu hau, eta oraindik gauzak eta bereziki erantzukizunak argitzeko asko falta dela eta horretan dihardugula esateko. Esan duzu ez dela edo ez duela inork erantzunkizuna bere horretan bere gain hartu, batzuk beste hierrua bota, ez? Nola uler daiteke hori? Nekez, ulertu nekez. Gai honi buruz, ez dakit, minuto bat edo bi pentsatzeko denbora hartu duenak, berehala ikusten du bi arduradun badaudela. Bata da enpresa, inor zalantzan ez duena jartzen, eta bestea da Eusko Jaurlaritza. Hau da, enpresak jokatu zuen moduan, norbaitek ahalbidetu ziolako da. Eta ahalbidetu ziona, berari zegokiolako kontrolak egitea. Kontrolak ez bakarrik hango isurketez edo hango hondakinen pilaketez, baizik eta aurretik ere proiektuenak eta bar. Kontrolak egitea instituzio publikoei dagokie eta ez zuten egin, ez dute egin behar bezalo. Orduan, ardurak hor daude. Eta arduren katea egia esan oso luzea da, itzaingo dugu behar bada. Hori itzen du laster, hori baino lehen baina, agian aipatza eta gogora ekartzea 2020ko otsailaren 6 ez, nola gogoratzen duzuzuk edo zuek plataformatik ez da? Bai, egun hartaz, bakoitza bere bizipenak izango ditu, eta berriro aipatu behar dut, Eitza gauzoa ura delako, izan zelako epizentroa, zan dezagun, eta hondamendia zuzenen eta gogorren jaso zuena. Zate baterako, galdera hori egin ezkero Eitzagako laetxe baserrikoi, esango lukete gau zabortegia amildu arratsaldeko 4 aldera, eta handiko ordu batzuetara gau goizalde horretan, etxetik atera zituztela, zabortegia Luizia heldu zitekeelako euren bi baserrietara. Etxetik atera zituzten, eta inolako alternatibarik ez zien inork eskaini ez Eusko Jaurlaritzak ez Zaldibarko udala. Adibide bat, ez da? Hoien bizipena dira. Guk, ikusi genuenean, lehenengo iritsi zitzezkeguna, bideoak izan ziren errepidea moztu zela, autobidea moztu zela, Luizi bategatik, eta abar, gu berehala identifikatu genuen zer zen hori, zabortegia zela. Hamarkadetan eta hamarkadetan, gatazka iturri izan den zabortegia. Orduan, momentu horretan, Zaldibarren eta gutxienez, da inguruko herrietan sortu zen egonezin haundi bat, haserrea bere bai, eta handik lasterrera etengabeko mobilizazioak. Bai, ez izan ere, pentsatu zen momentuan, edo hasiera batean, bi langile desagertuta zeudela, eta hor zegoela tragedia, baina, esan genezake, kasik izebergaten punta zela hori ez, eta hori ikusi genuen atzean, edo, kasunetan behan, zer zen, ez? Horre Eitzako auzokideak aipatu dituzu, ez? Etxetik ez irtetzeko, ez? Leihoak kasik ez zabaltzeko ere eskatzen zieten hor, zer zen gertatzen ari zena, airearen gaitateari edo dagokionez? Bai, Eitzaga aipatu dut, eta ziurrenik aipatu egingo dut, ura delako auzo bat, asko jasan duena, azpiegitura erraldoiak, eta abar. Bai, orain aipatu duzuna, leihoak ixtearena, eta hori etzigaukien Eitzarri bakarrik, baizik eta Eibartarrei, Ermuarrei, Zaldibartarrei, Elgetarrei, Maiabitarrei, 50.000 biztanletik gora. Guk egun horietan, bizi izan genuena izan zen, lasterrera, hilabetera etorri zen pandemia eta konfinamenduaren prologo bat, bizi izan genuen. Musukoak, leihoak itxi, kalean edo aire librean ez egin ariketa fizikorik, EHUk Eibarko kampusean esan ziren haurdun zeuden emakumei ez joateko, eta abar, ez da? Hainbesteraino ez otsailaren 16 igandea zen, liga partidu, Reala eta Eibarren artekoa ere bertan bera gelditu zen. Hori zen egun horietako giroa.
Bai, ez da gainera, esan duzuen partidoarena, eta guztarte horretan, alarmak pizten ziren, gizartearentzako ez alako partidu bat gelditza, badirudi hor fokuak handitu egin zirela, eta artean oraindik ere Jaurlaritzatik etzen adierazpen ofizialik. Ez, Jaurlaritzaren agerpena izan zen, jende asko gogoan eukiko duen Erkorekaren tuit bat Larrano puntan bere buruari ateratako argazki batean hori zen, zabortegia bildu eta 40 ordu eskasera. Jendeak oso txarto hartu zuen, konturatu ziren hankasartzeaz eta kendu ere egin zuten etxio hori, baina gure ustez garrantzitsua izan zen, ze erakutsi zuen agintarien jarrera olako tragedia baten aurrean. 40 ordu igaro gabe zeuden, bi langile lurperatuta eta erreskate lanak. Egoera horretan, Erkorekak erakutsi zuen nire ustez klasismoa. Klasismo bat erakusten duen da argi eta garbi, haientzat langileen bizitzak edo jente arruntaren sufrimentoa beste modu batera esan da, ez da genik. Iberdrolako dorrean igogailua jausiko baliz goiti bera eta eskomoro artean gelditu galan eta besteren bat, ez dakit zaila izango litzateke ikustea Tapia edo Erkoreka mendipunta baten euren mendi ekipamendua luzitzen. Ez dut ikusten, ibiliko ziren ziurazkin mesak enkargatzen Eliza guztietan. Ez da txantxarako kontua. Ze jentea asarratu egin zen ikusten zuelako, haizu, hemen pertsona bilurperatuta daude, jentea etxeetatik aterata, airea, desastre bat zen egoera, eta hori izan zen haien agerraldia, eta gero tardatu zuten, ez dakite zenbat egun, zer esatera agertu artera. Ez da hori bakarrik, ez da haiek zeo zer esan, haiek zeo zer egin. Zesate baterako inoretzen joan enpresako egoitzara, azte bete pasatu arte. Hombre, enpresako egoitzan, egon zitezken dokumentuak edo gauza interesgarriak edo ez dakit, egon zitezken inoretzen joan. Ez harrakatzera, inoretzen joan enpresa buruen etxetara. Ez goizaldean, ez egunez. Atea jota lasai eta izu inoretzen joan, Eusko Jaurlaritzatik. Bai ez, gainera hor, esan duzu ez, auzotarrak eta inguruko herritarrak asarrez daudela, eta noski, desagertuen eta hildakoen familiarrak baita ere, hori salatu egin zuten ere, eta gainera Inigo Urkulluk ez, Facebooketik eta saretatik erantzun zien ez, horrek ere ondoko asarrea areagotu egingo zuen. Bai, hori da. Egun haietan, Zaldibar Argitu izena atera zen jenteak kalean Zaldibar Argitu oiukatzen zuelako. Zaldibar Argitu gezurrik ez, esaten zuen herri batean eta bestean. Urkullu non zaude, hori esaten zen beste gauza bat, zeren inunetzen duten. Hor hasi zen, lehenengo unetik, hasi zen hori haien ardura espalitz bezala, jokatzeko molde hori. Hori enpresaren kontua da, baina horretan ere kontraesanetan, ze orain aipatu berri dudana, ez ziren joan ez enpresaren ganez, enpresaren egoitzara behiratzera ze informazio zeukaten han esaterako. Eusko Jaurlaritzaren jarrera, agintarien jarrera, batetik isilune luze horiek, gero informazioa, gezurrak ematea, airearen kalitatea oso ondo dago, eta 14 onartu behar zuten, kontroletik kanpora zegoela dioxinen eta furanoen emisioa, uren egoera batedaki, zelakoa, urak pentsa horre abiada bizian datozela, Arriola ibaia, eta zerera, ego ibaira, eta ibertik zehar, debara, eta horretaz ez zuten inolako azalpenik esan, eta jenteak ikusten zuen horregatila 9-10 gauean, jenteak kalera irten zen, ikusi zuenean, arnasten zuela kakapilo bat zela, eta agintariek ez zutela ezer esaten horretaz. Baina hor irten ziren azterketa azukarenak esatenan kalitatea ona zela, baina aldi berean ez, bistakoa zen etzela horrela. Usaimenekoa, bai, da bistakoa ere bai. Eta nola uler daiteke ez gainera esatea ez,
dena ongi zijoala, aireari dagokionez? Bai, ez dugu, ezin da ulertu, baina, behar bada hori da, hemengo agintarien jokamoldea, ez da? Ez dakit, beste, mila kasu daude, ilustratzen dutenak hori. Bat aipatzeagatik, Zaldibarko alkateordeak lehenengo interbentzioa edabideen aurrean aukizuen haintxe bertan eitzagan gertatu eta ez dakit, egun batera edo bira edo gutxiago agian. Eta lehenengo esan zuena izan zen, haizu, hemen papelak eta dana ondo euki dute. Enpresari buruz ari zen. Inork ez dizu hori galdetu, hori hasteko. Beste kontu bat, zalantza ditugu, zuk momentu honetan hori zelan jakingo duzu, zelan dakizu, ez dakizu. Baina barrutik ateratzen zaien jarrera bada. Enpresa defendatu. Ikusi zerako katastrofea gertatu den, eta inolako daturik gabe, horako baiestapenak, gero gezurtatzen joan direnak, eta oraindik joango direnak. Baina lehenengo erreakzioa hori da. Enpresen alde jarri, eta protestatzen duen edo kontuak eskatzen dituen jentearen kontra jarri. Gainera hor beste aire aipatu dugu, baina ez gero agertu zen zabortegiak berak ez zeukan bere barruan edo nolabait esatearren, bazen amiantoa, baina ez hori bakarrik. Bai, guk, lehenengo unetik eskatu genuen ara isuritako edo pilatutako hondakinen karakterizazioa. Hori da, batez ere hondakin industrialak hartzen zituen zabortegia. Gehien hartzen zituen zabortegia, diferentzia handiz. Bai, amiantoarena, hemen ere mila kontu daude ilustratzeko modukoa, baina amiantoarena argigarria da. Lauretan gertatu zen istripua eta erreskate lanak nola edo ala, lasterrera hasi ziren. Eta gauerdian, osalanekoak bertaratu eta osalanekoak, eta esan zaizu, hemen amiantoa dago. Ez dakizan bat ordu pasata gero, langileak lanean eta bar, hemen amiantoa dago. Eta, gelditu egin ziren erreskate lana. Osea, ordu guzti horietan, inork etzekien amiantoa zegoen ikor, ez zioten galdetu enpresari lan esan dugu, ez da, Eusko Jaurlaritzan jakin behar zuten. Eta amiantoarena aretan mingarriagoa da, zeren hasi ziren esaten, baiestatu zenean hor amiantoa zegoela, horretako baimenak zeudela. Bai eta ez, hor ere erdia gezurra da. 2012tik isurtzen zen, pilatzen zen amiantoa han. Eta 2013 arte ez zuten baimenik euki amiantoa jasotzeko. Arriolak berak emandako datu batzun arabera, 2012an 327 tona amianto jaso ziren. Legez kanpo jaso ziren. Ze 2013 arte ez zuten jaso baimena. 2013an egin zen aldaketa bat ingurumen baimen bateratuarena, eta orduan presentatu zuten, amiantoarekin lan egiten duten industria guztiek egon behar dute, izena emanda eduki behar dute, registratuta, amiantoarekin lan egiten duten jardueren registro batean, egin gabe zegoen, esan nahi dut. Amiantoarena hori, eta gero da ez bakarrik han zer pilatzen zen, baizik eta zelan pilatzen zen, eta hor badaude lekukotasunak, amilarienak eta argita garbia derazten dutenak, amiantoa beste kontu guztiak edozelan pilatzen ziren. Edozelan, etzen zergatzen, etzen ez zer egiten. Bai ez, beraz, hau guztia gertatu baino lehen ere ez, arriskuak bertan bazirela eta bere horretan geratuko dira argipenik gabe ere ez? Argipena, ez dakit zer argituko den asunto honetan. Gauza batzuk ari dira argitzen. Behar bada nahi dugun guztia, ez da argituko. Argitzeko lana guk Zaldibar argitu plataforman eta lehenengo ulertzen dugu, argitzeko gaiak, arazoak edo gatazka honek maigainean egon behar duela. Eta gu saiatu izan gara hori egiten. Saiatu izan gara eskuratzen genuen informazio kontrastatu guztia herritarren esku jartzen,
beste inok ez zuelako egiten. Eta mobilizatzen. Eta hildo horretan, instituzio guztietara joan gara. Europar Batasunera, epaitegietara, Zaldibarko udalera, Gasteizko Legebiltzarreko talde parlamentarioena, guk uste dugulako, ez dakit, fronte hori guztietan egin behar dela saiakera gauzak argitzeko. Gauzak argitzea zer den ere, adibide bat, komentatu nik uste dut, argigarri esan daitekela. Lehenengo hauzia, ja dagoeneko itxita dagoena, ezta? Hori ikertzen zen langileen osasunaren kontrako delitua. Azteko, hor, kanporatu, eskintuzten onartu herri akusazio bezala. Zaldibar argitu, ekologista martxan eta Euskal Herriko eskubide sozialen karta batera ari gara epaitegietan. Hor eskintuzten onartu. Haiko harrituta gelditu ginen, zen audientziak ematen zuen arrazoi nagusia zuen gutxi gora bera, biktimekin ezkenuela errazio zuzenik edo alako zerbait. Hori oso zaila da ulertzea, batetik ikusita, ze trajektoria dagoen Espainiar justizian herri akusazioak aurkezterako orduan, eta bestetik, esate baterako, eskubide sozialen kartako parteide, ez dakit nagusiak edo nagusiak, esan dezagun, sindikatua dira, eta hilako alagileak. Arrituta kanpoan utzi gintuzten. Gero, akordio batera heldu ziren fiskaltza, familiak eta akusatuak. Eta orduan hasi ginen apur bat ulertzen. Akordio batera heltzeko akusazio guztiek egon behar dute ados. Orduan uratu genuen guk kanpoan ustearena. Honek ez du esan nahi, guk familiaren borondatea respetatzen dugu, ze nahiko sufritu, nahiko, haiek bakarrik dakite, zer sufritu duten egoera horretan, gu horre ezkinen inolako oztoporik izango. Baina horrek, albidetu zuen, ahozko epaiketa ez egotea, hori interesatzen zitzaien enpresa buruei, hala eta guztiz ere, epaitegiak ebazpen bat eman zuen. Eta ebazpena da, 3 pertsona enpresa buru horiek, Etxebarria, Barinaga eta Bilbao, 3 enpresa buru horiek egin zutena dela zuhurtzia gabekeriazko homizidioa, edo hilketa. Zerbait argitu da, hauek egin dutena hilketa bada. Hau da, hor ez da istripu bat egon. Hor egon da, hilketa bat eta homizidio bat. Hori atera da, ez da gutxi, ez da behar beste behar bada, baina ez da gutxi. Eta beste lesio bat ere atera dugu hortik. Behar bada mundu guztia dakiena, baina ikusten duzunean, asaldatzen zaituena, eta da, aberatsak ez doaz kartzelara. Ez doaz, hori diruarekin konpondu zen. Orduan, hori da, txirritak ere kantatu zituen, bertso haiek, ez da, lapurtxikiarena, hemen barriro ikusi dugu, justiziak zelan jokatzen duen, eta hori, aberatsak ez doaz kartzelara, eta mezu bat ematen zaie enpresariei. Aizue, zuhurtzia gabekeriazko homizidio bat, hilketa batzuk gauzatzen badituzue, nahiko lasai egon zaitezkete, ze seguruenik oso zigor txiki eukiko duzu eta diruarekin konpontzekoa. Hori da. Aberatsak ez doaz kartzelara eta agintari politikoak, depende nondik gatozen, ez da ere, eta hor, baziduren ez, lakuatik, erru, naipatu duzu mehi baino gehiagotan orain, errua bazela berterren gainean, baina baziduren berterrek berak ez zuela harremanik jaurlaritzarekin, baina hau ez da horrela. Hemen edozein pausotan, eman dugun edozein pausotan, edo edabideek egin dituzuen ikerketa da zabaldu dituzuen datuetan, enpresako pertsonak eta horren inguruan ibili diren agintari politikoen arteko loturak etengabe agertu dira. Batzuk, iaia iraingarri izateraino. Ez da, esate baterako. Hor pilatzen ziren, hau ez da dato bat esan dezagun penala, ez da, baina,
Horra gehien isurtzen zuen, edo eramaten zituen hondakinak, errenteriako papergintza enpresa bat. Bigarrena, metaleko enpresa bat, eta hirugarrena eraikuntzako Amenabar. Arriolaren taldeko Ernesto Martínez Cabredo, momentu hartan, ura agentziako burua zen, aurretik 15 urtean Amenabarreko gerente izan dakoa. Arriola Eibarko alkate zela, bere idazkaria, Martínez Sánchez, Berte Recyclingeko akzionista zen, eta Berte Recyclingeko ordezkari bezala agertzen zen, hor daude idatziak eta, Zaldibarko udalean, Zaldibarko udalarekin interlokutore bezala. Badakizkigu, Arriolaren loturak Barinagarekin, eta abar, baina ezke hori hasieratik dator, behitu. Otsailaren 9 igandean egin zen lehenengo bilera, batzarra, auzoan, Eitzagan. Jentetza handia batu zen, auzoko jente guztia, ermuarrak, eibartarrak, zaldibartarrak, elgetarrak, jente pilo bat batu zen. Han zegoen, hau guztia Zaldibarko udalean hasi zenean, 1986an, han zegoen, batzar horretan zegoen, orduan Zaldibarko udalean PNV-ko bozeramale zena. Eta horrek, batzar hartan, otsailaren 9 horretan, esan zuen argi eta garbi, nik oraindik ez dut ulertzen, ze interes zeukan alderdi jeltzaleak, eta bereziki Zaldibarko alderdi jeltzaleak, zabortegi hau egiteko. Eta hori esaten zuen, hor traiektoria bat dagoelako, baina aldanik eta gehien laburtu eta esango du, 1986an hasi ziren udalean tramitatzen, orduan hasi zirenak ez dira Barinaga eta hauek, baizik eta beste batzuk, zeintzuk aurreko urteetan hainbat zabortegi ustiatu zituztenak auzoan bertan. Juan Antonio Murgatarren eta Peña Floridako kondeen oinordekoa, hau da lurjabe handi bat, lurrak erabiltzen zituena, besteak beste horretarako. Hoiek egon ziren Berte Recycling enpresan, baina gero atera egin ziren. Baina, hoiek izan ziren hori martxan jarri zutenak. Orduan, Zaldibarko udalean gertatu zen, gauza bitxi bat, baina udala kontra jarri zen. Nola, PNV-ko batek, aipatu dudan horrek, kontra jarri zelako. Hortik aurrera, Zaldibarko udalak ekimen asko hartu zituen, baina bat aipatzegatik eta garrantzitsuna, Zaldibarren debekatu egin ziren zabortegiak. 1988an aldatu egin ziren arau subsidiarioak, gaur eguneko APO, eta debekatuta gelditu ziren. 2003an, jakina, Eitzako zinegotzi jeltzalea, ez zegoen udalean, aldaketak egon ziren, eta ja gehiengoa, zaborte. 2003an aldatu egin zituzten, PNV-ren iniziatibaz, arau ordezkatzaileak barriro zabortegia baimentzeko, ad hoc zabortegi hau egiteko. Horrek ematen du, bebai, adierazgarria da ikusteko zerako loturak eta zerako interesak zeuden. Bai ez, baina gero ikusi dugu zer suposatu duen, ez? Esan duzuzuk aspaldidanik badatorren kontu honek, eta beldurra ematen du ikusteak Euskal Herriko beste hainbat txokotan berdina gertatu daitekela. Gertatu daitekela edo zer, nire ustez, bai. Gertatu daitekela, behar bada gertatzen ari da modu esain kolapso handi bat bari, baina atzo irakurri genuena, 2000, azken urteko emisioak Zubietako erraustegiena, hori hor dago, hori eskandalo bada, edozein lekutatik behiratuta. Hau da, hondakinen kudeaketa aldatzen, goitibera aldatzen ez den bitartean, horrelako gauzak, horrelakoak edo antzerakoak, jakina gertatu daitezkela. Eta agintarien partetik ez da ikusten
ez dakit, norabide aldaketa erakutsi lezaken zantzurik, ez da ikusten. Eta orain Apurra Zaldibarrekoarekin lotuta, azken auzibide bat geratzen da Zabalik, hile honen 28an Durangoko epaitegietan, ez? Jasoko dena, ingurumenarekin. Bai, apirilaren 20an. Hori, zer espero duzue hortatik? Bueno, lehen gutxi gora bera esan dut, ez dakit, guk pentsatzen dugunean epaitegietara edo bestelako instituzioetara joatea, pentsatzen dugu hori ere erabili behar den bide bat delako gauzak argitzeko, ez bestelako esperantzarik edo jartzen dugulako hor. Baina uste dugu, baliogarri izan daitekelako, da sistemaren beranen kontraesanak argitzeko balio lezakela. Hilaren hil honen 28an joan behar zuten deklaratzera. Atzeratu egin dute berriro. Ze berritasun dago hor? Bueno, bada berritasun bat. Hau da, 3 urte eta 2 hilabete geroago lehenengo Eusko Jaurlaritzako norbait epaitegitik pasatuko da. Hori da berritasuna. 3 teknikari pasatuko dira, ikertu gizan, hori, lehen duela gutxi hori izango zen inputatua, baina orain antza denez, nik ez dut ondo menperatzen, baina hor sailkapen hori aldatu egin da, orain ikertua zara, baina lehenengo fasea inputatua izateko. Prebarikazioagatik ikertu gisa 3 teknikari pasatuko dira. Berritasun bada. Esan bezala, lehenengo Eusko Jaurlaritzako norbait da. Orain, horiek dira ingurumen saileko teknikari batzu. Behiratu dezagun, noren aginduetara egiten zuten lan. Egiten zuten lan, Elena Moreno, hori zen, hau gertatu zenean, ingurumen sailburu ordea. Hau da, teknikari hauen gainekoa. Elena Moreno non dago gaur? Eusko Jaurlaritzako merkataritza, turismo da kontsumo zuzendaria da. Hori da beste adierazgarri bat, ezta? Eta Elena Morenoren gainean zegoena, Iñaki Arriola zen, danoak egun non dagoen. Behin eta berriz errepikatu ondoren bere sailak krisi horretan guztian eta zabortegia martxan egon zen denbora guztian egindako lana impekablea zela, aldatu egin zuen sailez. Ez dugu ulertzen, hain ondo egin bazituen gauzak, jarraitzea zeukan. Esan nahi da, lehenengoz doazenez Eusko Jaurlaritzako norbaitzuk, gu oso adi egongo gara horretan. Eta ez duguna, ulertu bai, ezin duguna onartu, edo, da nola 3 urte pasata gero, Eusko Jaurlaritzako inork ez duen esan, nire ardurapeko kontu bat izan da, hemendik. Hori da guk lehenengo unetik exigitzen genuena, eta urtea pasala ikusi duguna jende hau impermeablea dela, berdin da zer egiten duten. Eta gainera, zer esan lezake ingurumen zailburuak edo zailburu horrega. Berak etzekiela teknikari zer egiten zuten, igual txarragoa da hori jakin izan bazenu baino, ez dakigu. Gure ustez, horiek ez daude gaituta edo bere burua desgaitu dute erakunde publikoetan ordezkari izateko. Esan duzu ez, adi jarraitzeko epaiketa bai izango da, ez? Izan ere, zuek ere eta esan diazu lehenago, bai dituzuela oraindik ere aldarrikapenak kunplitzeke edo nolabait esatarren, beraz, guk ere adi jarraituko dugu. Eskerrik asko Gaizka gaur gurean izatarren eta, hurrengo batera arte. Hurrengo arte, eskerrik asko zeuei. Ordu bat
dira eta beraz iritsi zaigu gaurko solasaldiari ekiteko unea eta horretarako gaur ditut hemen nirekin batera solasaldiari ekiteko Zurine Rodriguez eta Fermin Rubiralta, eskerrik asko gaur gurean izatearen, bioi. Tira, gaur otsaiak 20 ditu eta hain zuzen ere 20 urte betetzen dira Euskaldunon egunkaria itxi egin zutelan, daukagu bideo bat efemeridea gurera ekartzeko eta gero, Imanol Murua kazetari ere izango da gurekin, egingo diogu elkarrezketa eta helduko diogu gaiari. Otsailak 20 ura oso hotza izan zen. Oso hotza izan zen guretzat. Inma, Luis, Pello, Fermin, Xavier, beste Xavier, Txema, Juan Mari, Martxelo. Amesgaiztoa izan zen orduan, erio eta minbiziak gero. Esta es una operación en defensa y en protección de los derechos y de las libertades de los vascos, de su cultura, de su pensamiento y de la expresión de su lengua en libertad. Eta errespetu falta izan da, Euskal Herrekiko, Euskal Kulturarekiko, Euskal Herrekiko, Euskaldunok, Legegunarekiko, gure borondaterekiko, etengabekoa izan da. Niretzat izan ziren infernua. Nik ezagutu dudan infernurik txarrena. Egunkaria aurrera! Tira, aipatu dugu ez da gaur 20 urte betetzen dira Guardia Zibilak eta Espainiako Auzitegi Nazionalak egunkaria itxi zutenetik. Eta, egunero behar genuen liburua argitaratu berri du Imanol Muruak egunero kazeta, apur bat itxiera horren osteko erantzun gisara edo bertako langileen erantzun gisara irten zen eta horren historia biltzen du eta horri iritziko diogu orain baita kameraren beste aldean Imanol. Ez dakit, eta irudiak ere ez ditut ondo ikuste, baina nik uste dut... Kaixo, Imanol? Entzuten diazu? Agian bestela laster bueltatuko gara, ez dakit entzuten diazun lankideak, bai? Aurrera jarraituko dugu eta ea abisatuko diazuea noiz den Imanol gurekin hobeto. Tira, nola gogoratzen duzue zuek, ez dakit baduzuen hor oroitzapenik, nik adibidez ez daukat oroitzapenik oso gaztea nintzelako, baina ez dakit nola gogoratzen duzuen hori? Nik uste dut garai politikoak ez dakit oso ezberdinak zirela, baina bai beste testu inguru baten gertatu zirela. Hori baino urte batzuk lehenago eginen kasua gertatu zen, eta nik uste dut ikusita zemerki atara zitzaien eginen asuntoa urrengo urratza gertatu zen, eta ikusita balantzea pasatuta 20 urte, garai hartako impresioa birrindu egin da edo indartu egin dela, ez da zelan zemerki ataratzen den horrelako txapuza hitza nik uste dut gutxi geratzen da, ze atzetik bazegoen intentzio argi eta politiko bat euskal kulturaren kontra jotzeko, eta merke ataratzen da Espainiar estatuan horrelako mugimendu bat, horrelako ekintza bat aurrera eramatea denborak demostratu duenez. Ez da merke, gainera, hainbat gertakari biltu zituen itxiera honek berak, batetik bazegoen egunkariaren beraren eta euskal kultura, hizkuntza eta guzti horren kontrako jarrera, gero ere torturatuak izan ziren atxilotuak. Bai, nik ia da, ez da dela oso ondo gogoratzen ere oso gaztea nintzelako, baina bai gogoratzen dut impresio asko intziala egunkari bat zalako, orduan hortze bat zegoen kontradikzio handi bat, demokrazia batean, demokrazia baten sostentu bat da informazioaren eskubidea, eta momentu horretan demokraziaren izenean, lehen entzaten genion ministroari, justuki komunikabide bat izten zan, eta niko gogoratzen den niretzako hori izan zala oso impresionantea, gero ikasi neban kasetaritza eta orduan ja askoz gehiago ulertu neban. Momentu horretan ikusten egunkaria askorentzako, nik Euskaldun Berria naiz askorentzako izan zan ez bakarrik informatzeko espazio bat, baizik ez da euskalduntzeko ere
leku bat, ez? Asteburutan irakurtzen nuen eta asko lagundu nindun nire euskaratze prozesuan, ez? Mundua euskeraz ulertzeko lagungarria izan zalako egunkaria, gaur egun berria da, edo Hamaika Telebista baita, ez? Baina importantia da ere euskarazko medioak izateaz mundua gaztelaniaz ulertzen eta informatzen bagea, orduan mundua gaztelaniaz izango da, ez? Eta nik uste dut helburua bestelarikoa dela, ez? Gero ere gatazka politiko baten ondorioko itxiera izan zen, ez? Eta torturak etorri ziren, eta gaur egun ez dakagu tortura horiei erreparaziorik, ez egunkari hortarako itxierarik erreparaziorik, eta hori irakusten dugu ze puntura arte gure gatazka armatua ez da ondo itxi. Baina horra azpimarratu egiten da asko, bazirela bi kontu, ez? Itxiera honetatik azpimarratzekoak berezitiki, batetik elkartasuna bera, ez? Jendeak bai mobilizatu zelako, ez? Asko, eta bestetik, baina hori, ez? Reparazio falta edo agian ez, ardurak hartze eza? Elkartasuna bai, baina mugatua. Hori errealitate hotza eta hutsa dala. Esan nahi dut elkartasuna batez ere hemen Euskal Herrian, eta nik ez nuke esango sektore guztietatik. Elkartasuna oso orokorra eta handia Katalunian, dudarik gabe, hori Martxelo Otamendik beti azpimarratzen duen hildo bat da, Galizian segurazki ere ez dut ezagutzen, baina Espainiako beste komunikabideen artean, nik uste dut hor, faltan topatu ziren elkartasuna adierazpen asko eta asko eta asko. Nik gai honek gogorak hartzen didala gaur egun ondino mantentzen den antzeko arazo bat, antzeko elkartasun falta den zera kontu bat, eta zera da Pablo Gonzalezen zera badarama ia urtebete horbeteta, kasetaria da, nik dakidanez, ematen du badaude maila ezberdinen kasetariak, baina bera ez da izango lehenengo arteko zera kasetaria, eta hor dago, juzkatu gabe, bere zentzuk izan diren delituak argitu gabe, eta Europar Batasunaren barruan gertatzen den kontu bat da. Eta momentuz, Espainiako gobernuak eserez edo oso gutxi egin duela horren alde. Eta ja ez dezagun esan, beste komunikabideek hori hain beste protestatzen duten, ez kalte egiten zaionean horrelako bide bati, eta isil eta mutu daudela dirudi. Honekin saiatuko gara berriz ere Imanolekin konexioa egiten, orain entzuten diazun, Imanol? Kaixo, egunon, Kaixo, bai, ze ondo, posten naiz orduan. Tira, egunero behar genuen liburu argitaratu berri duzu, baina, bueno, ez, 2003ko otsailaren 20an itxiera gertatu zenan, bintzatez hori iragarri zenean zuere, bazinen Euskaldunon egunkariko langilea nola gogoratzen duzu egun hori? Bueno, gure bizitzako egunik gogorrenetakoa izan ez dago nuke, oso intensua, oso bortitza, bidegabekeria ikaragarri baten aurrian aurkitu ginean golpetik eta horrei erantzun beharrian. Eta liburuaren harira egindako aurkezpen zela, bidegabekeria ikaragarri zeuzkan alde txar guztiekin, perspektiba pixkatekin begiratuta, alde hon bat azpimarratu beharko gendu, izango litzateke nola erantzun genion. Bai ez, eta orain aipatu dugu egunero kazeta bera ez, gertakizun horri ez, erantzun bat, eman gura izan zenioten langileak eurak ez, kalean egon zen erantzun bat, eta gero agertu zen egunero eta oraintxe ez, hortaz hitz egiteko, eta horren historiare ezagutzeko, izan ere belaunaldi askok ezagutu ere kasik ez du egiten hori ez, kaleratu duzu liburuan, nola gogoratzen duzu ez, momentu hori? Danok oso gogoan dauzkagu, berria izan genuela, egunkaria itxi zigutela, eta gero berria sortu genuela, ez? Eta bai, tarteko katebegi hori, ez, 4 hilabete irantzuen katebegi hori, ez dakau hain gogoa, liburuska argitaratzearen zentzua, ez? Bere laburrian, bere bizialdi laburrarekin, bere garrantzia izan zula pentsatu,
merezi dula pixka testigantza hori edo historia hori jasotzia. Gu nola bizi izan genuen, amairu urte lehenago, gutako asko egunkariaren sorreran partatu genuen, 90an, eta zerbait importantia egiten ari ginela iruditu zitzaigun, eta horren parte izatearen sortea geneukala, ez? Urte gero, eduke noski sorteaz hitz egingo, baina berriro zerbait importantea egiten nahi ginela, edo egin behar genuela iruditu zitzaigun, amairu urte horietan eraikitako agorpetik zuntzitu, ondoratu zutelako. Orduan, berriro, momentu bizipen oso intentsuak eta berriro zerbait importantearen parte izatearen sentsazioa eta elkartasun ikaragarri ark, jendearen babes ikaragarri ark bultzatzen gintun eta konturatzen ginen, betzala gure lanian ari ginen proiektuak milaka eta milaka euskaldunek ere oso bere sentitzen zutela proiektu hori eta olatu aurrera egin beste erremio egitzen eta aurrera egin horretan egunero biharamunian kalian argitaratzia eta hurrengo egunetan egunero kalian egotia garrantzitsua izan hori egiten egin du ginen aurreko espiritu hori jaso genuen azale burua orain argitaratu liburuak ere izenburuan espiritu hori jasotzen du beste erabatea, ez? Egunero genuen, eta egunkari etxizuten biharamunian ere, eta baita hurrengoan ere. Bai, ez, gainera ez zen erresa izango halako egoera batean, halako testu inguruan, ez, hori posible egita eta lehenen biziko ale hori ateratzea, itxia baina ez isildua edukiz ere nola gogoratzen duzu, ez, egunero kazeta bera? Hasieran, erabakia nahiko azkar hartu genuen, goizua oso nahasia izan zen, eta, gauza oso itxura txarra zuen, baina egunak nola bukatu behar zuen ez genekien. Baina oso garbi eduki genuen hasieratik hurrengo goizian egunkaria jartzeak zeukala lehentasuna, edo gakoa izango zala, ez? Hori erabakitzen lagungarria egin zitzaigun 5 urte lehenagoko eginekoen esperientzia. Egin itxizutenean, 98an, haiek ere berdin erantzun zuten, gu baina 5 urte lehenago, Euskadi Informazion jarri zuten kalean, eta egunero argiteratu zuten emergentziazko kazetaua gara sortu arte, guk ispilu hori geneukan, eta ikusi genuen, antzeko egoera horretan, guk ere antzera jokatu behar genuela, eta erabaki hori hartzia, etzan nahi zaila izan, edo nahiko garbi eduki genuen mintzat. Gero, egunkari bat zerotik berriro egiten hasteak, eta gaina egoera testu inguru nahasi hartan jakin gabe, Guardia Zibila ere, gure Tolosan presaka moldatu genuen redakzio hartara etorriko tezan ere jakin gabe, eta periodikoa idatzi ondoren inprimatzeko aukerarik izango genuen jakin gabe, eta gauza asko jakin gabe egin genuen aurrera, eta pixka bat, hola gogoratzen duguan aritu ginenok, ez? Ari ginen jakin gabe eguna nola bukatuko zen. Alde horretatik, kaleak urrengo etxeetara bintzat iritsi zen, eta alde horretatik, lehengoan aurkezpenean Martin Anso editoreak esan zuen bezala, mirari txiki bat izan zen. Eta mirari txikia egin zenuten, eta etorri zen beraz, ale bat, bestearen atzetik, tartean torturatu egin dituzte zioen lerroburu hori, ardura bat ere gainera bazuen egunerok berak gertatzen ari zena kontatzeko, eta nola kontatu egingo zen? Bai, hor, aldi berean ginean, hasiera hortan, atxilotuen lankide eta lagun, ginen egunkariaren irakurle ere bai, egile ginen bezala, baina aldi berean kazetari izaten jarraitze genuen eta gure erantzukizuna zen, gertatzen ari zen hori gure irakurlei kontatzia, eta aurrenengo 9 egunetan albiste bakarreko egunkaria egin genuen, egunkari monografikoa egunkariaren itxierari buruz, beste zertaz ez genuen informatu lehen 9 egunetan, tokatu zitzaigun, Donostiko manifestazio ikaragarri eura kubritzia eta horren informazio ematia, gero Madrilera joatia, atxilotuekin zer gertatuko itxoitea,
tokatu zitzaigun, Soto del Realetik, Martxelo Otamendi eta beste atxilotuetako batzuk atera zirenean torturen testigantza latzoien berri zabaltzea, hori dana tokatu zitzaigun, baina aurrea egin behar zen, eta momentu batetik aurrea, egunkari estandarragoa bihurtzen hasi zen, ez estandarra, beti izan zen prekarioa eta mehea eta zuri beltzekoa, eta informazio kantitate gutxikoa, baina momentu batetik aurrea, informazio sai ohikoak, politika, gizartea, ekonomia, nazioartea ere sartzen hasi ginen, eta aktualidadearen jarraipena egin genuen gure irakurlentzat, goizero munduaren berri euskeraz izan zezaten, egunkari berria oinarri indartsuagoekin kaleratzeko gauza izan ginen arte. Bai, ez da, gainera, milaka eta milaka ale ateratzen dituzten lehenengo momentutik, ez, gero zurrenik hori egonkortu artean, gutxira joango zen, baina ere esan izan duzu, ez, hainbeste ale aterata ere agian jendeak, euskaraz irakurtzeko lehenbiziko kontaktua ere, ez zuenak aukerarik izan, euskaldun egunkariarekin egiteko, egunero izan zela horre referentzia. Bai, badaka alde politori ere, ez, jende asko, euskarazko prentsarekin lehen harremana egunerorekin izan zuela. Dudari gabe, egunero bereziki asko saldu baldin bazen, eta euskarazko egunkari bat inoiz edatu zena, baina gehiago edatu bazen, etzen egunkariaren kalidade informatiboagatik, baizik eta egunkariaren itxierak sortutako amorrutik atera zen elkartasunagatik, eta jende asko zegoen oso azarre egunkariaren txierarekin, eta erantzuteko modu bat zen, egunero erostea, eguneroren arpidedun bihurtzea, eta orduko zifregatik dakigu, ordura arte egunkariak saldu zuen, baina 3 aldiz gehiago saltzera iritsi zen egunero, eta alde horretatik kuriosoa da, bere xumean, egunkari errentagarria izan zela ekonomikoki. Ez, eta gero noski honek zimendu batzuk bai utzi zituela, edo eraiki zituela gero berria egunkaria agertu artean. Bai, guk garbi geneukan egiten ari ginen egunkari hori, egunero izena hartu zuen egunkari hori behin-behinekoa zela, aldi berean, modu paralelo batean, berria sortzeko pausuak ematen joan ginen, batzuk gehiago zeuden zentratuta egunero egiten, beste lankide batzuk gehiago zeuden zentratuta berria izena hartuko zuen egunkari berri hura egiten, momentu batean langileok, egunkariko langileok enpresa berria sortu genuen, bakoitzak gure hasierako kapitala izango zen horren aportazio txikila eginez, eta eguneroren bidez ere zabaldu genuen horren berri, eguneroren bidez zabaldu genuen akzionista, parte hartu nahi zuen guztiak akzionista bihurtzean ari genuela, 5 milioi euroko diru bilketa bat egiteko helburua geneukala, eta hori da, batetik eguneroren bidez bideratu genuen, horren berri eguneroren orrialdetan ematen genuelako, eta aldi berrian, berriarako baldintza hobeak sortzen joan ginen, egunkari berria sortzen genduenean, berriro, Euskaldunon egunkariak 2003an itxi zutenean zeukan kalidadea eta kalidadearekin eta baldintzekin argiteratu ahal izateko. Bai ez, eta hor zeharka aipatu dugu ez, herritarren eskuzabaltasuna handia izan zela oso gertakari honi aurre egiterako orduan, baina ez gaur eguneko, ikusi dugu halako jarrera politikarien eta agintarien partetik behin baino gehiagotan, baina erreparazioa falta da oraindik ere. Bai, atzoko berriak azal ederra zekarren, oraindela 20 urteko eguneroren lehenengo zenbakiko izenburuarekin jokua eginez, ez? Oraindela 20 urte jarri genuen itxia, baina ez isildua, atzo berriak titulua zuen lapurtua, baina ez isildua. Eta argazkia ere, oraindela 20 urtekoaren antzeko zen, eszenario berean, leku berean, eta egunkariko lankideekin, ez. Bai, auzia orokorrian izan zen gogorra, hasiera hura bereziki, gero auzibide guztia jasan behar izan zuten eta ibili behar izan zuten auzipetuek, urte asko izan ziren auzipean, azkenian epaiketa egin zen, epaiketan ikusi zen dena bidegabekeriaz gain
zentzugabekeria bat izan zela, ez zegoela inolako oinarririk egunkariari buruzko susmo haiek zeratzeko, auzibidean eramateko, eta bai, epaiak arrazoia eman zituen guztian, oso kontundentea izan zen alde horretatik auzipetu guztiak absolbituz, da egunkaria izteko arrazoirik ez zegoela esanez, baina kalte ordainik edo erreparaziorik edo izateko aukerarik ez dugu sekula izan, eta badirudi horretan geldituko dela bai, justiziak hor dirau. Tira ez, behintzat urte muga hauek bai balio dutela ez alakoak eta gehiago aldarrikatzeko. Ea Imanol liburuak ez, bideo oparoa duen, mila esker gaur gurean izatearren eta hurrengora arte. Bale, eskerrik asko, zuei, agur. Tira ez, bota ditu horre hainbat kontu, hainbat gako ez, badira, agian elkartlen, justo ez, bota duzu Fermi ez, nola, faltan ere bota zen elkartasuna, hainbat, ez zuenak elkartasunik adierazi, horrek ere suposatu zuela zerbait gizarte honetan. Bai, eta elkartasunaz apartez jarrera nahiko aktiboa eukizuten justuki egunkariaren kontra, ez? Kazetarien arteko elkartasun hori etzen egon beste faktore batzuk zeudelako, ez? Eta hor, egontzan Espainiako prentza bat oso ondo jarri zala Espainiako status quoarekin eta irakurketa erekin, ez? Eta, batzuk, gutxi, barkamena askatu dute urteen bueltan, eta hori ere reparazioa da, baina beste batzuk oraindikan ez dute egin, ez? Eta nik uste dut hau kontatu inbardala. Egia da nik uste bestaldea ere badagoela, eta Muroak berak eta Zubermi esan duzu, ez? Euskal Herriko elkartasuna gizartean, nik uste dut oso polita ere izan zela, eta berria eta egunkariko jendea oso zainduta ere sentitu intzala egun horretan, ez? Eta hori ere erakusten digu ze puntura arte ere Euskal Gizarteak bere elkartasunerako kapazitate hori badauka, ez? Neri ikaragarria iruditu zitzaidan, ez? Behin egunkaria itzita sortu zen guzti hori, ez bakarrikan errepresioa baizik, eta ze kapazitatea aukizun, ez? Egunkarian lan egiten zuten kazetariak, urrengo egunetan aurrera erabateko prentza ez, eta Euskal Herriko jende guztiari prentza helaraztea, ez? Momentu horretan, nik imaginatzen dut, eta batzuekin honetaz hitz egin dut, apurtuta zeuden bai emozionalki, bai vitalki, bai familiarki, ez? Ez zen bakarrikan bere lana, baizik bere proiektu politikoa apurtzen zuen, bere lagunak eta bere lankideak komisaldegi batean zeuden torturatuak, eta izugarrizko konpromiso politikoa eta izugarrizko erantzukizunarekin urrengo egunetan egunkariak atera zituzten, ez? Eta Euskal Herriko jende guztia hor geneukan euskarazko prentza, ez? Eta nik uste dut eskertu behar diegula egindako apostu hori, zen, seguramente askok gaizkilo egin zuten ez bakarrik egun horretan, baizik eta hilabeteak eta esango nukue urteak, ez? Eta, nik uste dut gaur ere beraiei badakite gogoratzeko eguna dela, baina beraiei ere eskerrak emateko eguna dela uste dut, ez? Eta nik batzuk bat ditut buruan, ez ditut esango zen asko dira, baina nik uste dut kazetariok eskerrak eman behar diegula, ez? Eta oso harro egon behar garela gaur berria egunkariaz, ez? Bai, ez, gainera hor, alako ekimenak, ez, egunero behar genuen liburua bezalako ekimenek badute garrantzia, gogoratu dadin, ez, zer den gertatutakoa, izan ere ez, tira, alakoak bestela giltzen dira olako kaxa baten, iskutaturik, eta, ez, batoz belaunaldi berri asko, geroz, eta, ez, 20 urte dira harin esaten da, baina 20 urte dira ez da gutxi, beraz, horrek ere badu importantzia. Imanole komentatu duen gauza bat, niri oso polita iruditu zait, eta izan da, zelan handikona erreakzio moduan Euskaldunon egunkariaren proiektua ekonomikoki ere bideragarria bihurtu dela, ez da, hala edo nola izan du. Eta nik uste dut, azken finean, jendea konturatu zen, Euskaldunen egunkariaren leloa esen nolabait batzutan kazetariok edo utzez edo borobiltzeko produktua erabiltzen duzuen esaldia edo lema edo hitzak, baizik eta bazuten benetako atzeko mezu
benetakoa, eta honen reakzioz sortu egin zen horren hori proiektuaren bultzada berria. Beraz, merkeateraz zitzaionez batzuei, beste zentsu batzuetan, ala edo nola erreparazio txikia agian izan arren, egon badagoela, edo egon dala. Bai ez, eta bintzat hor daukagu orain berria irakurtzeko, egunero ere. Eta beste gai bati helduta, ez, Gasteiztara joko gu, izan ere Martxoak Hiru elkarteak salatu du instituzioek oroimenezkoaren hitzarmena aldatu egin dutela. Tira, azken hilabeteetan, memorial honekin nolabait esatarren, ikamika asko zabaldu dira, hor badira ez, hainbat eredu, biktimeak edo biktimak erdian jarrita ez, balako oroimen guneak eraikitzekoa, baina badirudi hemen talka asko ari dela sortzen instituzioen eta memorial elkarteen artean. Nik uste instituzioak hartu duela oso jarrera tamalgarria, esango nuke, ez, gogoratu behar dugu, memoria gara elkartea beti egon dala prez bidea instituzioekin egitea, beti ere Martxoak Hiruko jendea lidergoa eramaten badu, eta hau niri iruditzen zait logikoena, sortuko baduzu memorial bat, horren helbururenetariko bat izango bada, Martxoak Hiruko biktimak omentzea, gogoratzea, horren inguruko memoria sortzea, logikoena da biktimak beraiek lidergo guztia eramatea, ez? Eta non sortu da oztopoa? Gobernuak edo instituzioak hartu dutenean erabakia justo lidergo hori konpartitua izan behar dela, eta konpartimendu hori eurek markatzen dute, instituzioek markatzen dute tempusak, ez? Gaur, pasaren astean Martxoak Hiruko jendea, memoria garako jendea asanblada zakan, eta asanblada, baina ordu batzuk lehenago, jaso zuen instituzioen proposamena, ez? Aldaketa asko eginda, eta gainera, eta oso importantia da, proposamen horretan jartzen zen proposamen definitiboa zala. Alegia, dialogorik eta aportaziorik aukera emateko proposamen bat ez zieten bidaltzen, ez? Bez, unilaterala zan jarrera, ez? Eta niri asko keskatzen nahu. Honek, ez, Martxoak Hiru, nik uste Euskal Herria osoan oso importantia den eguna da, baina gasteiztarro garen ontzat biziki importantia da, eta biktimak eta Martxoak Hiruko elkartea beti oso generosoak izan dira, eta ibilbidea egin dute beti gizartearekin, eta horrelako memorial bat oztopatzea, guztion kalterako dela uste dut. Eta zaitik kostatzen du hainbeste ez, kasu honetan biktimak edo halako plataformak kristoneko lana egiten dute ez, euren nahiak eta zaleratzeko, eta zaitik esai entzuten, edo zaitik jartzen zaizkia hainbestelako oztopoak. Hemen egiboro bila nik uste dut izkutatu dezakegun, jalamai gaineratu dezakegun bi aukera daude, baina nik uste dut argi geratzen da eta jende askok badakiela biktimak ez dira guztiak berdin tratatzen. Badaude kazetaritzaren kontuan bezala lehen mailako biktimak eta bigarren mailako biktimak, eta argi dago kasu honetan bigarren mailakoak direla, ez da, alde horretatik argi dago, eta gero badago oso sozial mailan oso elkarte potentea da, horren inguruan zera sortu den elkartea, eta instituzioak hala edo nola kontrolatu nahi dute horren mugimenduan. Hori da bigarren arrazoia, horren atzetik dagoena azaldu ahal izateko. Bai ez, bainera, aipatu duzu nola zen berez atzera egin ezineko proposamena hasiera batean, eta tira Gasteizko udalak ere ahalik eta arinen nahi zuen hori zaidan gainetik kendu, edo ahalik eta arinen itxi lotuta asuntoa, beste gauzatera pasatzeko da, edo... Bai, nik uste berak oso ondo azaldu duela, kontrolatu beharreko subjetua da, eta memoria ere, kasu honetan, gatazka osteko kontua da, eta orduan memoria nor kontrolatzen duen, eta memoria batez ere nor sortzen du, esango digu ze gertatu da, eta orduan ahalik eta herrikoiagoa izatea memoria ekiditu behar dute instituzioek, ez. Hala ere, eta gogoratu behar da, Eusko Jaurlaritzatik lideragatzen da, eta Eusko Jaurlaritzako bere momentuan sailburua zana, Beatriz Artolazabalek,
gaur egun da Gasteizko EAJaren alkategaia, beraz hemen nik uste dut ere kontrol elektoral bat dagoela, EAJak ere kontrolatu nahi du, memoria gunea edo memoriala, Artolazabalen impronta bat ere badela, ez dakit ondo aterako zaion edo ez, egia da, nik uste bihar martxoak 3ko jendea erantzuna emango duela, zeren hemen maiganean gobernuak proposamen bat, behin-behiniko proposamen bat jarri du, eta ikusiko dugu memoria gureak zenolako erantzuna emanen du. Neri imaginatzen dut ez dela erantzun positiboa izango ez, normalean zuk agentea izan nahi badezu eta lideratu nahi badezu, eta behin-behiniko proposamena bat jasotzen baduzu, zeinetan aldaketak sakonekoak dira ez, nik irakurri ditut hasierako proposamena eta bigarrena, eta aldaketa nabariei bat dago ez, lehenengoan esaten zen memoria gunea izango zala sorkuntzarako gune bat, memoria sortzeko gune bat, alegia ez bakarrikan martxoak 3ko egun dakagun memoria reproduzitzen duen gunea, baizik eta horren inguruan ikertzen duen gune bat, beste memoriekin dialogoan jartzen duen gune bat, ez beste borrokekin harremantzen den gune bat, eta momentuntan hori aldatu dute, eta bakarrikan garatzeko, egun dakagun memoria berreproduzitzeko gune bat bezala ulertzen du gobernuak, sinema bat bezala ulertzen du gobernu bat, eta nik uste oso ondo erakutsi digutela memoria lan egiten duten lantaldeak, memoria beti bizia da, memoria sortzen da, memoria egiten da, eta memoria beti aztertu eta ikertu behar da ikusteko eta sozialki gaia berriz ez errepikatzeko, eta hori da helburuan ikuste dut horrelako lekuetan, biktimak gogoratzea, biktimak erreparatzea, baina ere sortzea bermeak berriz ez sortzeko, eta hori da helburua, eta nik uste dut memoria garako jendea oso argi dakala hori dela helburua. Bihar entzungo ditu, zer esaten duten, baina nik ezagutzen ditut, eta ez dut uste utxiko dutela, amore emango dutela, nik uste dut borroka ingo dutela. Bai, ez da, ipatuzu hor, Artolazabal dagoeneko, ja utzi du bere sailburu kargua, baina, egia da, sail oso bat izan duela, berdintasuna, gizarte politikak, eta abarrak, eta egia da, gehien landu izan dena, azken hilabetetan, bai, memoriaren asunta izan dela orokorrean, ikusi genuen lehenoko Gasteizko memoriala bera irekitzen, eta horren inaugurazioak, eta horrek suposatu zuen, azarre guztia ere, agian apur bat hortik biktimen sailkapen hortatik tiraka, memoriaren legea ere iritsi da gerora, hor bada valoraziorik egiteko zergaitik bazituen beste hainbat, sailaren barruan bazituen beste hainbat egin behar, baina horre egon da fokua agian asko. Nik uste dut Zurinek azaldu duenaren ildotik oso interesgarria da zu planteatu duzuna. Hemen badago intentzio bat, nolabait estaltzeko zen izan zen atzetik martxoaren 3. zera gertatu zenaren atzetik zegoen helburua, eta hor bat zegoen planifikazio bat. Transizio marabilloso demokratiko eta ez dakiz zer eraman gintuena, diktadura batetik, demokrazia horretan, atzetik egon ziren plan batzuk eta horrela eraman ziren ez desbideratzeko eta gauza batzuk kontrolatzeko. Horren kasua beti gogora ekarri didala Bartzelonan gertatu zen eskalaren kontuarekin, ez dakit gogoratzen zareten, garai antzekoan gertatu zen, eskala zen jaialdi sala de fiestas antzeko bat, eta omen anarkistek jarri zuten banba batzuk eta leporatu zioten zeneteko sindikatuari, eta honen bitartez zeneteren sindikatuaren kontra izugarri errepresioa gertatu zen, eta helburua zen argi eta garbi ekiditeko gerra aurreko garaian zeneta, hau da sindikatu anarkista zuen indarrak, eta badakigu historioa nola garatu egin zen, batez ere guda zibilaren, nolabait zen arketipo, revoltaren arketipikoa, eta hala edo nola, ez dakit horregaitik, edo atzean badaude beste arrazoiak jakina, baina horri esker anarkismoak izan zezakeen indarra postfrankismoan eten egin zuen. Kasu honetan antzeko izan zen. Langile mugimendua oso indartsua zen garai hartan Euskal Herrian,
estatu mailan inoizko eta inongo importanteena, eta horrein kontra nik uste dut izan zen saio planifikatu bat. Gertatu zen egun horretan Gasteizen izan zen langileen fusilamendu bat. Ez dago beste hitzak definitzeko. Eta horren atzean argi dago hori zen gertatu kasualitatez, baizik eta gauza planifikatua. Eta hori da horrelako mugimenduekin azken finean estali nahi dena, ez da? Bai, ez da. Eta tira, bada azken orduko beste albiste bat, ez? Aipatzekoa ere, izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak atzera bota du Usansolo Galdakotik bereizteko galarazpena bera. Hau agian ez, erabaki politikotik ere uler daiteke asko? Bai, bueno, egia da, esan behar degula Euskadiko gorenak izan dela, eta Espainiakoa gero datorrela, urrengo pauso da, eta nik horretan ez nahi zain optimista, ez? Uztut barapaloa etorriko dela ziurenik Espainiatik. Baina, bueno, egia da, hemen orain ebazpen bat dakagula, esaten duena Usansolok herri bat dela, eta herri bat izan behar dela. Eta politikoki ala izan zen, gogora desagunez diputazioa berak aurrera aterazula maioria absolutuarekin Usanzoloaren sorkuntza, ez? Eta egun baditugula kasu batzuk, gogoratu behar dugu, ez, ebazpenak esaten diguela, edo hoien kontra daudelak esaten digutela da, Usansolok ezin dela izan herri bat 5.000 biztanle baino gutxigo dulako, hori da argudiorik handiena, eta baditu horrelako kausuak. Begiratu dituk eta Espainia mailan 7 dira horrelako herrialdeak, Euskal Herriko kasuan Ezkio Itsaso ere badugu, beraz, argudio hori ez da sostengarria. Orduan, ebazpena kontratortzen bada Espainiatik, igual ikusi dezakegur intentzionalidade politiko bat dagoela, jurisprudentzia badagoelako, ez? Beraz, bai ala bai batzuen esku geratuko da erabakia. Bai, baina espaldiko partez, laufer deitzen den horri esker ematen du politika markatzen duena, epaitegiak direla, Zurinek esan duen moduan, hau da, egia da urratz kualitatibo bat, importantea, baina ez da segurazki azkenengo urratza izango, ez da? Eta nik uste dut, gai hau, bere garrantzia duela, garatzeko garaian, beste demokraziaren kontzeptua, eta da oinarrizko demokrazia zuzena, nolabait demokrazia representatibo eta formal honek bahituta duen beste demokrazia, benetako demokrazia. Krisian baldin badago forma demokratikoak, eta benetan demokraziak ez duelako funtzionatzen. Eta funtzionatzen ez bada, arrazoietako bat da, benetan ez dela benetako demokrazia errepresentatibo bat, baizik eta demokrazia formala non 4 urtetan behin edo 3 urtetan behin papeleta itxi baten soilik parte hartzen dutela gizotarrok. Eta hor nik uste dut dago demokraziaren krisi nagusi hoien arrazoi segurazki nagusi bat. Eta horrelako kontua zelan bertako biztanleek erabaki dute zer nahi duten, zelan antolatu beraien esparru kolektiboa. Eta horren kontra, aipatzea 5.000ko biztanleko muga, apur bat, negar egitekoa, beste hitz zera gordinago bat ez aipatzearren, ez da. Bueno, badago beste argudio bat, are eroagoa dana, ez? Eta da, bertan bera geratu behar dela, izendapen hauteskundeak datoztelako, eta orduan sortu behar delako Usansoloko junta elektorala, eta hori izugarrizko arazoak emango dituela, ez? Eta zuk ikusten badazu zenso elektorala, ez da llegatzen, alegia, naiz eta Usansolo existitu, hauteskunde honetan ez da Usansolon boskatuko, beraz, eski inkluso argudioa ikusten da, ez dala argudio ona, eta horren atzean, justukizuk esaten dezula, Usansolotik haratago dagoen irakurketa politiko bat. Eta kalkuluen arabera gerta daiteke, behin ebazpena atarata rekurtsorik baldin badago, eta segurazki egongo dela rekurtsoa botata, ja langa hori gaindituta izatea Usansolo, hau da, 5.000 biztanle, baina gehiago izatea momentu horretan. Ja kontrajarria, ja mai gainean jartzeko.
Bai, ala da, eta orain hauteskundeak aipatu dituzuela, ez? Ikusiko dugu, ez? Zertan den ebazpen hori, bada garaia orain, listak eta zerrendak aurkeztekoa, osatzekoa, ez? Batzuek, udalerri batzuek azaldu dituzte, hainbat alderdi politikok ere, ez? Gako nagusi batzuk aurkeztu dituzte, eta hor, badirudi, deigarriare badela, gazteen presentzia geroz eta ahulagoa, ez dakizuei horrek atentzioa deitzen dizuten. Nik uste gazteen presentzialik eta ahulagoa dela, baina oroar nik uste alderdiei asko kostatzen ari zaiela jendea pausu bat aurrera ematie, ez? Abstentzioa begiratzen badugu ikusten dugu ere oroar gizartean asko kostatzen dela, ez? Politika instituzionalekin edo politika representatiboekin konfidantza izatea eta, pentsatu behar dugu zergatik dana, nik uste batetik ikusten dalako politika instituzionala oso leku urrun bezalaxe, baina gero politika instituzionala biziki gogorra da, ez? Nik uste bizitzarekin ezin dana ustartu, ez? Eta ikusi dugu adibidez, azken egunetan, Eskoziako lehenengo ministroak bere dimisioa aurkeztu zuenean, Nueva Zelanda koarena, baina hemen Euskal Herrian ere izan ditugu hainbat kasu, demisio... Ez kasualitatez biak emakumeak? Ez horixe da, ez kasualitatez biak emakumeak, orduan, panorama hori ikusita, juntzaitezu politikara sartzera, ez? Eta gero gainera, badakigu politiketan normalean zuk izan zaitezke liderra, eta zuk zara lehenengo mailan ego, baina hor poterea duena alderdia da, orduan askotan ze kapazitatea dakatzuntzuk ere erabakiak hartzeko, eta ze kapazitatea dakatzuntzuk proiektu bat lidergatzeko, getxi izaten da normalean, eta nik uste dut hori ere eramaten dula jende askori, ez animatzera, eta logikoa da, naiz eta pena handia eman, ez? Den politika leku guztietan dago eta instituzioa bada lidergatzeko eta disputatzeko gune bat, ez? Bai, ez baina hor batzuetan apuntatzen da interes falta bezala, baina gero egia da agian gai sozialetan eta beste esparru batzuetan ez gazte badutela harremana politikarekin, baina agian orduan da instituzioaren formula beragian ez agortzen dela jendea erakartzerako orduan. Demokrazia benetan ez du funtzionatzen, jendeak parte hartzen ez badu. Hori da funtsezko eta oinarrizko printzipioa. Hori da benetako demokrazia. Eta kejatzen garenean gertatzen dena korrupzioa dela eta ez dela, kontrol gehiago da parte hartzea handiago izango balitz, hori esen gertatuko edo askoz gutxiago gertatuko zela. Hori da printzipio bat. Baina gure industria osteko gizarte transnazional eta ez dakizen bat honetan, ikertzaile batek esan zuen bezala, gizakiak baino gehiago garela edo kontsumitzaile bezala parte hartzen dugula demokrazia horietan. Eta guk jaso nahi ditugu zerbitzu guztiak, baina ez gaude prest, besteen zerbitzupean jarri gure esfortzu pertsonala. Eta hori oso edatuta dago. Nik ez dut esango askoz garatuago dagoenik gazten artean, sarren artean baino. Baina agian bai gazte horien artean askoz errotuagoa dago horren filosofia, ez da? Nik uste dut, niri deigarria egiten zait, kenduta segurazki mugimendu feminista gaur egun aldarrikapen mugimendu gehienetan nagusitasun handiz pertsona nagusiak agertzen direla. Gazte gutxia azaltzen direla, egia esan. Eta honek, nik uste dut, zerbaiten sintoma dela, eta sintoma ez oso positiboa esango nukenik. Arazoak baditu ikuspegi ezberdinak jakina, baina nik uste dut alde horretatik zera zentratu behar gara ikertu nahi baldin badugu gutxienez. Bai, ez, gainera agian alderdi politikoak keurak momentu batzuetan susmagarri ere bihurtzen dira. Bai. Nik uste politika egiteko bi modu asko dare ez, baina bat izan daiteke gizarte mugimendutik edo gizarte antolatutik eta bestea alderditik. Nik uste hemen sortu dela batez ere esango nuke ezkerrean eta sozialdemokrazian sortu da ideia bat, eman daiteke pausu bat gizarte mugimendutik politika instituzionalera, eta hori
osondo dago, baina politika instituzionala, leku profesionala da, eta leku oso zaila da. Orduan, pauso hori emateko, prestatu behar da jendea, kantera prestatu behar da, komunikazioa prestatu behar da, liderrak sortu behar dira, ez? Eta jende asko esaten du, oso jarrera personalista da. Nik badakit dela oso jarrera personalista, baina gero emaitzak ditugu, eta emaitzak ikusten dugunean, jendea politikara salto ematen du, eta politikatik juten da. Eta salto ematen du, eta juten da. Eta gainera juten da, lerre egin da. Eta gainera juten da, ez dindula gehiago. Bera, salto hori, modu normalizatu batean, ez dinda egin. Hori izango zen guretzako idealena, eta ojala leku hortara ailegatzen garen, eta kapasa garen politika eremu bizigarri bat egiten, baina gaur egun ez da. Orduan, ez bada saltori ematen duen jendean, ja esango dizuet nor geratuko da, seguramente kanpon gazteak izango dira, emakumeak izango dira, boierak izango dira, alegia ahuldade hori edo vulnerabilidade hori periferian ubikatzen den jendea. Orduan, zer edukiko ditugu? Gizon-gizonak. Eta azken boladan, egia da, lista kremaierekin oso ondo dagoela, emakume gehiago sartu dira politikan, eta hau ikusi dugu berdintasun formala bezala, eta hasi ondo, baina galderan ikustut egin behar dugula alderantzitz, ez da, zenbat emakume sartzen dira politikan, baizik eta zenbat aguantatzen duten emakumen politikan, eta zenbat aguantatzen duten gizonak. Eta behin bukatuta, nora bukatzen dira gizonak, eta nola bukatzen dute gizonak, eta nora voltatzen dira emakumeak, eta nik ustut presioa ezberdina dela, eta gazten kontuetan, uste dut, eje berdina ere izan daitekela, ez? Bai ez, horrekin gainera Eskoziako kasua bota duzu hor, mune batean? Nik Eskoziako kasua benetako arrazoia jakin artean, nik denbora emango nioke. Nik uste dut, Sturgeonen dimisioaren atzetik, zerbait gehiago egon behar dela, hori estrategia argi falta, edo estrategia hori diot alderdi barruan, edo estrategia hori berak uste duena aurrera eramateko elkartasun gutxi, edo konfiantza gutxi, edo eta beste motatako kontuak. Zer nik uste du momentu honetan Eskoziako kontua da oso importantea ezoilik Eskozian. Eta argi dago, Kataluniari begira adibidez oso importantea litzateke, edo Euskal Herriari begira ere, dudari gabe. Hau da, ez da soilik bertako arazo politiko bakarra, baizik eta bere influentzak edo bere eraginak ditu beste zentsuetan. Bueno, ez dakit nork esan zuen, 2013-tik aurrera, 2014-tik aurrera seguru, izan da unionistek izan duten irabazi bakarra naiz eta erreferenduma irabazi. Tira eta lehentxeago lehengora hueltatuta gaztez aritu garela, agian ere, orain gutxi ikusi du aurreko astean nola, gazten emantzipazioa bultzatzeko, Urkulluk politika batzuk martxan jarriko dituela, hemen laguntza batzuk dira, 2024 urtean sartuko direnak, izan daiteke ere agian gaztei begirako politika normalean ez da asko hitz egiten hortaz, neurriak ere noizbeina makarrik iristen dira, eta hor agian ere bada atxikipen falta bat norentzako egiten dira politikak, hori eta agian gazten alor horretan falta sumatzean ere gazteek parte hartze ez nahi izatea. Bai, logikoa da, gaztentzako gizarte politika publikoak helduak egiten badute, helduen interesetakoak izango dira, Eusko Legebiltzarrean oso gazte getxi dare, hala ere, hortze, mendakago emantzipazioako neurria, Urkulluk pasaren astean aurkeztutakoa, 300 edo 300 diru laguntza zuzena da, eta hau saldu dute panazea bezala, ez dakitzutzen bat ordaintzen dezuen alokairu, baina ni 200 euroekin getxi egiten dut, eta gainera jartzen dituzten baldintzak gazte zehatzei pentsatuta dago, urteko errola eskatzen dizute, nortaka 3 urteko errola, normalean sare lokal bat duen gaztea, ari naiz pentsatzen migratu duen gazte baten kasuan, eta seguramente horrelako diru laguntzak ez ditu jasoko. Orduan nik uste batzutan, sortzen duen erreakzioa da, neurri hauek placebo modun ulertzen dira. Hemen dagoen gakoa ez da,
zenbat ematen diegu gaztei etxetik juteko, zen bere gurasoak ja daude hasta las narices eurek bere bizitzan, bere etxean egotetik, baizik eta segretatzen dari da etxe bizitzarekin. Eta Eusko Jaurlaritzak aldo etxe bizitzaren merkatua interbenitu, baina ez du nahi. Orduan plazeboak ematen diegu gaztei, gazteak 300 euro jasotzeko, eta orduan isilik egoteko, artikulatzeko eta benetako gatazkari eseltzeko, ez? Baina benetako gatazka ez da alokairuen diru laguntzak, baizik eta etxe bizitzaren merkatua. Eta honekin izugarrizko arazo bat dugu. Baina horrekin lotuta badago, ez da iturain hartan esaterako bada laguntza bat, gazte lagun izenekoa ez, berez alkilerrak eta bar pagatzera biratuta daudenak, baina errealitatean pertsonarentzako laguntza baino izaten da etxea beraren jabearentzako. Nik uste dut, Zurinek esan duen bezala, hau neurri guztiz populista, baino ez da. Horrela borobilduta. Zuk esan duzun bezala, hemen interbinitu behar den esparrua da etxe bizitzarena eta lan esparruan ere. Prekarietatea denok dakigu, batez ere sektore horretan zera jasaten dala. Edo bereziki ez da, horren kontra jo. Eta gero beste aldetik, daude beste garai zaharreko nolabait arketipoak gertatzen direla, nik uste dut. Printzipioz, emantzipazioa zertarako eta bar, ez dakit. Emantzipazioa beraz, ez da gauza ona ala txarra, izan nahi dut, izan daiteke gauza bat, azken finean, edo ez. Da, seme-alabekin gertatzen den bezala nire ustez, ez da? Seme-alaben falta ez da. Arazoa da, zelan antolatu zera gizartea bera, zer bultzatu horren kasuan, ez da? Eta bultzatzen badira, adibidez, alokairuak bultzatu, eta ez soilik 100 metrotako adibidez etxe bizitzak ja prestatuta eta bar beste motatako garapen maila eta bar. Nik uste dut beste neurriak askoz importanteak dira eta geroari begira beste emaitza izango litzateke. Da, eta gainera horrelako neurria zuk esan duzu ez, oso populista da, eta ailegatzen den momentuan, pre-kanpaina batean gaude, abstentzioa gora egiten ari da, eta hori erakusten digu tendentzia guztiak, eta abstentzio hori gora egiten da batez ere gazteen artean ikusi dugu, ez? Orduan, nik ez dut uste kasualidadea izango denik horrelako neurri bat ateatzea gainera dekretuaren bitartez, hau oso importantia da, ez da ateratzen. Gobernuak ateatzen du dekretuaren bitartez, hori eragiten du, oposizioak ezin du horren gain, ezebez egin baizik eta dekretua ateratzen da, aurrera ateratzen da, orduan ez dago eztabaida politikorik, alegia ez da parlamentura eramango proiektua eta parlamentuan eztabaidatuko da, eta orduan batzuk jarriko dituzte emendakin batzuk, beste dituzte, eta orduan sortuko da debate soziala. Ez, guai egatuko gara astearte batean, konsejua gongo dana, gobernu konsejua gongo dana, eta orduan Urkulluk esango digu, begira, badaukegu. Eta indarrean datorren urtean. Ez aurten, adibidez. Zan nahi dut, bitartean ezer esan gerta daiteke. Edo gera daiteke, esan nahi dut. Hori da, orduan guztiz elektorala den neurri bat dela. Eta bukatzeko, badugu hor beste kontutxo bat, egunotan apur bat arrabotxa sortu dena, izan ere argindar enpresek elegitea jarri diote zoiko zerga berriari, argindar enpresek eta bankuek ere berdin egin dute, eta honek ireki du, zergak ordaintzeko eta guzti hau ez, jendeak eskatzen du mesedez, aberastasun hori nolabait ez partekatu dadila, eta ez guazen neurriak jartzera, buelta temateko apur bat ez, talako enpresen eta sortze dituzten gainera azken astetan ikusi ditugu datuak, nolakoak diren, eta alare badirudi ez dela nola aurrera atara. Nik uste oso argi erakusten duela, etekinak dituzten horiek, pobresten ari diren horien kontra egitea, ezke, mina egiten du ikustea, baina niri ez nau bat ere harritzen ikusita, ez nola dagoen merkatu energetikoa, eta zen nolako jarrera izan duten beti, hemen berriz ere eztabaida da zertarako behar dugu energia eta nork kudeatu behar dugu energia, kudeatu behar da modu pribatuan, energia eskubide bat da eta orduan behar ditugu espazio, instituzio, enpresa, publikoak energia
kontrolatzen dituena, eta ez lobby energetiko bat, ikusten hemen eztabaida hori dagoela atzean, ez? Eta bankueketarako jarrerak izatea? Nik uste dut ja, badauka nire ustez puntu arroputz bat, hain argia, osea, mai gainean utzi dutela horren mezua. Guk egiten dugu nahi duguna, kontrolatzen dugu ez soilik merkatu, ez soilik bide ekonomikoa, baita kontrolatzen dugu joko politikoa eta egiten dugu nahi duguna. Eta norbait eske, etika aldetik ez dago nondik sostengatzeko horrelako rekursoa. Gutxienez, ikusita argitaratzen direnean zenbat mila milioi dituzten, gutxienez, ez dakit, zutan jartzeko kontua dela. Kapitalismoa da, ez? Bai, baina kapitalismoa bere... Gorenean. Bai, esan edutxe, egon daiteke kapitalismoa, baina kapitalismo nolabait mugatuta. Sozialdemokraziak edo kapitalismo humanista egon daiteken ere, baina hau da bere era gordinean. Eta demostratzen dute argi eta garbi inolako zera lotxarik gabe. Bai, ez dalako helegiteak ez jartzea bakarrik agian ezin beharko lukete. Honekin hemen utzi behar dugu, eskerrik asko Joi gaur gurean izatearren, eta orain jarraian eguneko albistekin utziko zaituztegu. Aupadan hori, zugakoan enaz, eta animatu egiten dotzuet ez dira gai gure bideoklipa ikustera. Ez dira gai, azkenean emakumeak sufritzen dugu zen hainbat bidegabekeri salatzeko abestia da, eta espero dugu gustoko izatea. Bezarkada bat.